Capicúa la claqueta. Cámara también. 25.2 segundos. Alaba Sinchoa narra la historia de Susana, una joven que trabaja en el sector de la limpieza y que a duras penas consigue mantenerse a sí misma y a su madre enferma. Es por tanto una película que tiene como telón de fondo la dura realidad de muchos jóvenes a los que la crisis ha truncado sus esperanzas incluso sin antes de que empiecen a intentar conseguirlas, ¿no? Pero lo que comienza siendo un drama sobre las relaciones laborales y familiares de una joven acaba convirtiéndose en una pesadilla psicológica que arrastra a Susana y a todos los que la rodean. Mamá, egia da kristal batzuk apurtu dituzula. Enago haserre. Baina jakin egin behar dut. Ba, Susana neska jatorra da printzipioz. Baina familia egoera latza eta berezia du eta horregatik ba, bizitzan bakarrik aurrera egin behar izan du. Susana pasa sus días de trabajo en trabajo limpiando lo que otros han ensuciado. Mantiene a su madre, soporta los hablazos de su padre, las manías de sus patronos, las humillaciones de las empresas que consideran a las personas como máquinas de bajo coste. Todo este entramado se viene abajo por una muerte inesperada y Susana se encuentra a solas con un cadáver en una casa que viene a ser un espejo de su resquebrajamiento mental. A partir de entonces, el terror y la soledad derivan en una locura maniática y Susana acaba convirtiéndose en un personaje de cine negro, una psicópata que no distingue entre la realidad y la ficción y que se lleva por delante a todos los que se interponen en su camino. ¡Askaturia golpillanquia! ¡Askatzeko esan dizut! ¡Askatzeko! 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 Susana pertsona nagusia oso pertsona konplexua dela esan dezakegu. Eta argi zegoena hasieratik zen entseguak berrezkoak zirela. Eta hori ikusi zen gero errodajera llegatzean. Bain genituen Albar Gordejuelarekin entsaiuak bi astetan. Eta bueno, ni proposatu nuen pertsonai bat eta ustute oso horrez ulertu ginela Albarrek eta biok eta gero egunero etortzen zen aktore, ba, edo nire aita edo ama edo eta ardun ba eurekin erlazioa lantzen genuen, eta orduan ailegatu ginen rodajera oso lasai eta oso eroso. El guión de Alaba Sinchoa tiene una sólida base documental y algunas de las secuencias y personajes más peculiares y más interesantes de la película están basados en personas y en situaciones reales, ¿no? Argi zegoena, zen Susanaren pertsonaiak pisua hartzeko, bigarren mailako pertsonaiak oso garrantzitsuak zirela. Eta horretarako aktoreak izugarrizko lana egin zuten. Adibidez, Ramon Agirre, Klander Otaolak, Mikel Losadak izugarrizko lana egin zuten. Baina, Itziar Lazkanoren pertsonaia hain konplexua denez, ez duenez hitz egiten, ez du ia hitz egiten, oso pertsonai konplexua eta pertsonala izan zen. Bere lana, egin zuen lana oso lan pertsonala izan zen. Naiko da, jodek, kabroia! Etzara bengo zilko! Bertatik bertarako lana eginez, zoratutako emakumea zela jakin nuenean, lagun baten bitartez egoitza batekin harremanetan jarri eta baimena eskatu genuen bertakoak bizitatzeko. Pertsonaiak bizi zuen egoera emozionala lantzeko lagundu zidan, bizi behar zuen tokia ezagutu eta inguruarekin harremana izan. Mama, zerbait gertatu da. Baina ez dakit benetan gertatu den. Utzi hori. Hablamos con mucha gente, muchas personas que se dedicaban a la limpieza, tanto en domicilios particulares como en instituciones,
en residencias de ancianos, en hoteles. Nos parecía que era muy, muy importante conocer el mundo de Susana, el mundo en el que vivía. Y mientras estábamos escribiendo el guión hablábamos mucho y llegamos a la conclusión, por ejemplo, de que en los últimos años el cine no había querido reflejar el problema del dinero, o sea, el dinero como problema, ¿no? Hay películas, cantidad de películas en las cuales los personajes tienen todo tipo de problemas, desde sentimentales, psicológicos, familiares, físicos, pero no monetarios. Como si hablar del dinero fuera, bueno, pues innecesario, como si el dinero en realidad tampoco fuera tan importante ni afectara tanto a nuestras vidas, ¿no? En esta película, en Alaba Sinchoa, hemos hecho lo contrario, o sea, hemos puesto la lupa en los bolsillos de los personajes, ¿no? Porque el dinero y la falta de dinero condiciona la vida de todos ellos, ¿no? Hemen 10 euro falta dira. Harrituta, Imanole beti egiten du bere alde. Nire pertsonaia da protagonistaren aita. Eta da tipo bat, bueno, ez dago na bere momenturik onenean. Ikusten da bizitza gozatzea gustatu izan zaiola, negozioetan ez da oso abila izan, eta orain dago pixka bere momentu baju bate, baina beti humorez eta superviviente bada, esan dezagun. Andoni leher egin danago, lotara nindoan. Lotara? Gordo eta nolioa, baina ez dira lotara joaten. Baina, sumo iso gara, elaztana. Prevenidos! Sonido! Nire jertxea garbitu duzu, basati alakoa. Amora oso delikatua da, eta hiletxu lehun guztia ondatu diozu. Eduardo jauna, ez erretu. Nik oso ondo zaintzen dut arropa. Zuk? Zer zainuko duzu zuk, zer? Aztak irten utxa zara. Erantzi jertxe hori. Pertsonajea da oso horrorea, baina oso kuriosea da baita. Don Eduardo edo Eduardo Eduardo edo Eduardo jauna da ez da. Azkeneko denboretan jauna askotan az eta don baita ez dakiz argatik izango dan, baina badakin hundia ditatzen zen tiroak. Ba, pertsonaje hola, esan duten moduan, oso kuriosoa, gogorra, nik irriparre batea ze ikusten dut pertsonaje hau, ze, klaro, argi-argi ikusten badot ez da pertsonaje hona, ez da pertsona hona. Baina da, arraro ba, esan dut, eta polita. Polita, atuare bat entzako oso polita. Txikia da, ez da hundia, baina oso polita da. Da, ikusten duzu nien, ba, esango doztu zu errazoia ba aukat edo ez. Zelan hartzeotan pertsonaje hau? Ba, ni autorean az, eta gidoia segitu, irakurri, gero zuzendarekin egon, nire lagunakin egon, beste aktorearekin, nundituan bidea, hartu nortikan, sartu barruan, da ez horretarako paralitikoa esan behar naz, ez nik ez du preparatzen aurretik zer. Nik bizi egin behar dut, eta bizitzen azten azenean, edo pertsonajea jaiotzen denean, segitu beren bizia. Osa, segitu beren bizia, bat biegunean, irugunean, lauegunean. Hau ze da, gehiago horik ez dako meritorik. Ba, aktorean az, eta aktore bezala, pertsonajea gartun bilartaz, eta euren pertsonalidadia segitu. Bueno, ba, nire pertsonaia da pervertido bat, emakumeak oso gustuko dituen tipo bat. Edifizio bateko atezaina da, eta Eduardo jaunaren laguna da, eta beti paseoan eramaten du kalera. Thank you.
Zuzendaritza lanak banatzea funtsezkoa izan zen. Javierrek denbora gehiago izan zuen teknikariekin egoteko, eta nik denbora osoa izan nuen aktorekin egoteko, eta beraien pertsonaia lantzeko, sekuentzia birpasatzeko. Bueno, azken finean, bi pertsonak egiten badute pertsona baten lana, eta bi pertsonen haien artean ondo lan egiten baduzu, azkenean dena errazago geratzen da, ezta? Oso divertigarria izan zen hotelean grabatzea. Azken finean, lokalizazio horretan, geneukan, hotela grabatzen genuen hor, baita garajeak grabatzen genituen hor, gero bebai egin genituen, zer gehiago grabatu genuen hor? Grabatu genuen bebai, beste eszenatoki bat grabatu genuen, ez da gogoratzen zen izan zen. Baina, bueno, azken finean oso divertigarria izan zen ezen eta aktoreza asko geneukan. Ba, zegoen hortik Loli Astoreka, Gurutze Beitea ere bai zegoen hortik, Janik Bergara eta Leire Utza noski, eta noski bebai Aitziber Garmendia. Eta Aitziber Garmendiaren pertsonai oso pertsonai, bueno, pertsonai potentea da, ez da? Baina batez ere pertsonai, nire ustez pertsonai divertigarria. Ba, bueno, nire pertsonaia oso pertsonaia freskoa da, oso simpatikoa da. Nik esango nuke lotxaik ez dauken neska badala, ez? Bea oso ondo ikusten da, bere konplejokin eta bere gustuko puntxuekin, baino da beti jazkeran nabarmentzen da, ez? Dena pega-pega inda jazten da, kristontako jakin. Nik usten dut berdin zaiola, geizen zen aidan edo ez, edo beto gaitzea joan edo ez. Bere burukin oso seguru daun neska bada, oso alaia eta beti bizitzan alde ono ikusten duna, ez? Eta nik uste badukela bere xarma, ze benetan positiboa da. Eta gainera, Aitziber Garmendiarekin, bueno, Aitziber Garmendia lagun mina da. Eta berarekin lan egitea izugarrizko esperientzia izan zen, oso divertigarria. Eta badago anekdota bat, non eta berak esan zigun pertsona hau eraikitzeko bere aizpan oinarritu egin zela, ezta? Kriston antzartzen nion, jazteko eranda dana, beti esaten genuen zala joban eskau, eski jazkera ikusi nuen zen, hau nire izpada, olako tako izarrak, gona motz-motz-motzak, ibiltzeko era, eoteko dauken era, da neska bat buruti pasatzen zaiona, plasta botatzen duena, esaten duena, eta egizan, bere konplejok baditu, baina egizan konplejo gutxiko edo ondo ematen ditun neska bat da. Orduan, esan hon, nik nire aizpa interpretatukoet, alare pixkat finiagoa atea zait, hau esan behar diota iorai, bea dana baino pixkat finiagoa atea zait, baino bai, badauke bere espiritu osarma hoi. Bueno, bai, jazan, Alizia pertsonaia zaila eta komplexua da, eta ez dindut ezara askorik kontatu dana azaldu gabe, baina, bueno, esan dezakegu Alizia asko sufritu duela bere bizitzen zehar, eta patologia psikologiko asko ditula, orduan batzutan oso goxua izaten da, beste batzutan oldarko erragoa, baina ikusiko dezu da. Zuzanak ikusten duenean, bere eromena ikusten azten denean, konturatzen da Aliziaren pertsonaia bere erreflexu iluna dela, ez da? Eta beno, nire ustez hor Janik Bergarak izugarrizko lana egin zuen. Bueno, nire pertsonaia Imanol da, surfilaria, Susana protagonistaren nagusia enpresan, eta oso pertsonai jatorra, alaia, celebrea dirudi, baina guztiz ergela da. Ez gaiztoa, baina ergela. Eta beno, bere objektiboa beti da bere neskak edo bere lankideak haiekin ligatzea eta larrua jotzea haiekin, hori da bere objektiboa, oso pertsona simplea da. Aktoren artean adibidez ia guztiok egin dugu lan elkarrekin, eta hori polita da eta ez dakit. Eta gero oso, bueno, ni egun gutxi dara matemen, baina oso rodaje lasaia, erresa esaten ari da, eta hori nik uste dut nabarituko dela amaieran, emaitzan, filmearen emaitzan. Moztu! Bien. ¿Estamos grabando? ¿Sonido graba?
1 segunda. Prevenidos y está lloviendo. Acción. Lankide batek baja hartu eta nagusiari zuta hitz egin diot. Etortzeko esan du. Nere pertsona ja. Bueno, Leireren mutila. Definizioa hori da eta gauza gutxia, gauza gehiago, askoz gehiago nez. Ze ez da gehiago ikusten egia esan, ez da? Baina pertsonaiak egia esan Leireren mutila da, baina pelikularen hasieran utzi egiten du Leirek, eta orduan mutiloia esan dezakegu, ez da? Baina egia da urte asko elkarrekin, ibili direla, eta, bueno, usteak nahiko normalak dira, berriro ere hartu, berriro ere utzi, Leire ere pertsona berezia da. Eta egia esan, ba, bere mutilaguna, kasu honetan ni, eta nire aizpa, osea nire arreba dira, bere lagunik onenak edo bere lagun bakarrak, baina bera oso une txarra pasatzen ari da, eta orduan bueno, nahiko desentratuta dago, eta bueno, ni utzi egiten nau, nire arrebarik kasurik ez dio egiten, bere lagun mina da, eta, bueno, bere arrazoak dauzka, ezta. Eta orduan ni alegintzen naiz, ba, bera berreskuratzen nola baitere, ezta, ba, zeloak ipintzen, bueno, a ber, berriro nere ganatzen den, ezta, baina, bueno. El novio de la chica, que está también trabajando, poniendo copas, pero siempre preocupado de que le puedan poner en la calle. Susana misma, que tiene que mantener a la madre, en fin, el padre, que es un sablista, todos ellos tienen una relación con el dinero un poco preocupante, ¿no? Eta eskerrak emateko moduan zaude. Antolatu zenuen iskanbilaren ostean, beste donork, kalegorrian utziko zintuen. Ezurtia, eman nire 10 euroak, nireak dira, nireak! Ondo dago lan, zenbatu berriz. Jode. Baina zergatik egoten naiz beti zoroez inguratuta. Siempre me han interesado las fronteras y los personajes fronterizos. En todas mis películas, tanto en las comedias como en los dramas, hay algún personaje que deambula en esa delicada línea que separa lo normal de lo patológico o lo ético de lo inmoral. En este caso, el personaje de Susana me resulta muy interesante porque, a pesar de que no puede conseguir ni cumplir sus sueños, pelea con todas sus fuerzas, tanto desde la cordura como desde la demencia, siendo fiel siempre a sí misma y a los personajes a los que quiere. Ba, Javierrek gauza bat oso argi zeukan, ezta? Hasieratik gauza bat oso argi zeukan, eta zen musikarentzako horrelako zehazka kanta ilun edo gris bat nahi zuela. Musikari buruz hitz egiten eta orduan nik esan nion, jo, baina horrelako gauza, ilun bat egiteko horrelako gauza bat egin behar da. Eta orduan hasi nintzen nik, na, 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 eta bera esan zuen, ez, horrelako gauza ez, hobeto horrela. No, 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 eta orduan, egon zen momentu bat horrelako autista, autista bezala, ez da, hasi ginen noi hor bulegotik bueltak ematen bakoitza bere musikarekin, noi, no, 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 bueno, horrelako desastre bat geratu zen. Eta orduan, Aranzazu Calleja agertu zen hortik eta esan zuen ez niri utzi lan hori eta ikusiko duzu zen olako emaitza agertuko den eta hori gertatu zen. Alaba Zintxoa nire lehen filma izan da, zuzendari gisa. Eta esan dezakedana da oso esperientzia positiboa izan dela. Eta batez ere asko ikasi dudala Javier Rebollorekin lan egiten. Asko. Zen eta Javier Rebollok ez dakitzen bat pelikula dituen bere zorbaldetan. Ez da. Eta orduan nik horrelako zalantzak nituenean, edo eta ez dakit nola egin hau aktore honekin, edo ezke oin ez dakit nola egingo dugun, ez dakit ba. Edo zen gauza, ba, bera beti zegoen hor. Lasaia, da oso jende majua da urrodajean, eta ba, oire gustara, oso gustara. Gero niretzako bai,
izan da esperientza bat, zen sekuentzia guztietan nago, dardun niretzak izan da oso oso interesgarria eta divertigarria be bai, zen esaten da zineman aspertzen zarela askotan, ba, itxaron behar duzu asko, iluminazioan eta zer, baina rodaje honetan zelan denpera ustean abilen, ba, oso ondo da oso, oso gustora. Oso errodaia lasaia da eta lan taldea zoragarria. Egiten denarekiko maitasuna dago eta nik pertsonalki asko eskertzen dut. Gainera luxua da etxean lan egitea. Ze ekipo profesionala, oso giro ona dago, jende langilea, jende profesionala. Eta bueno, ondo sentitu naiz. Eta bueno, egun baten hotzak ikaragarria pasatzen duen, muskizko ondartza, baina bueno, hori gertatzen da, holako gauza gertatzen da rodaje baten. Eta hortaz aparte, ba, bueno, rodaje ondo joan da dena. Elkarri laguntzeko pres gaudela beti, ondo pasatzeko aukera dugula, erronka berriak ditugula, ba, pertsonaien aldetik taula, eta bueno, ta jende berria ezagutzeko aukera ere izan dugula. Eta gero, disfrutatuek pilo bat, eta hau egia denok esaten dugula, baina ala da, eske benetan ala da, giro honekin, euneroko tasun hortan sartzezea, ja etortzezea, bueno, ba, badau nolako, nolaiteko disziplina bat, ez etorri, makillatu, ez dakiz zer, eta disziplina guzti hortan, kriston giro hona dau, roi hona dau lankidekin, antzeslekin ebaita, orduan, hoxe nabarmenduko nuke, eta baina arte kriston suarte uki, ez, atik beti giro hona, onta, orduan horrekin geldituko litzeke. Nire ustez, garrantzitsua da Alaba Zintxoa ikustea zen eta, euskeraz egindako thriller potentea. Osea, nire ustez ez daude horrelako thrillerrak eta ez dira ondino ez dira egin euskeraz horrelako Alaba Zintxoa bezalako thrillerrak. Albar Gordejuelak lehenengo sekuentzia kontatu zidan, momentuan jakin minez geratu nintzen. Horrek esan nahi du filmaren suspentsea oso ondo eraikita dagoela. Zer gertatzen da dena egitera iristen saiatzen zarenean? Eta ez duzunean lortzen,